Ba, betire eskolako kirolak indagero, ba, futbola, saskia, betikua, baina gero ja dan alagata, familia sortzezu, lanian astezea, eta sekula bezutezu topatzen denbora zuretzako. Eta, bueno, gero astezea pentsatzen, bueno, pixkatxo bat denbora norberantzako behartuin behar dala, eta esan nun, ba, zer da errexena, ba, korrika ingoet. Korrika iteko nire euskatal asko gustatzen da, esan nun, ba, triatloi txikitxo batera puntauko naiz, eta inun, meharki asko gainea, eta bueno, horita gero esan duen, ba, guain zein godet, beste zozu probatzeko, eta ba, igeriketan, eta oso ondo ere, antxene, ondo murgiltzen izan, da, esan duen, eta guain pixkat zaio iteko, zein godeu. Eta ba, surfian apuntauko geha, eta alaxe apuntau naiz, eta hortxe nabil, goizeko sortziretan jaiki, zapaturo, trastiak hartu, tabla hartu, pereza kendu, ureta jun bihar baldin bada eguraldi ona gaurkoa bezerakoa primeran, eurixa baldin badago eurixa dago, aiziakin, igual du. Irten etxetikan, traste guztixekin eta uretara, perezik gabe, kruston guztua, dan amateit. Seguru, hau ere, posible dezula. Emakumeok, mugimenduan.